Hainitze, ongetorri, badakit hostelera zehala, furgoneta baten ibiltze zehala. Bai. Bertan zen matezue, jateko matezue. Bai. Jateko, goxua gaina. Fustrak badakazue. Bai. Eta jateko zezue bertan. Saltxitxak, hamburguesa, patatak, saltxipapak. Saltxipapak, ai ama. Eta zuen furgoneta nola deitzea? Furgofarra. Furgofarra? Bai. Ze hona, guantxe etorri zei burura, furgofarra zan, hemen falta zitzaiten historia, eta nire gurutze grama bukatuet. Ai ama, eskerrik asko, hainitze eskerrak etorri zean. Bueno, konta guzu, furgofarra, eharratin laua, ez da? Montatzen zuena. Jute esaten legura, han ibiltzea mundu guztia bueltaka. Egia esan bai, ez dut esango. Festetan azkenian jende asko dabil. Eta guain gehiago, COVID-a da gehiago. Bai, ez da? Gorakada erra notatuko zenuten, ez da? Bai. Eta ze onda, 2 urte geldikan, historia, geldikan. Bai, 2 urte terdi azkenian, ez? Amar. Tabernak bai iriki izan diala, baina parranda eta azkenian... Bai, eta kaleko festak eta hola. Ordutegi horiek, baina aurten Jesus. Uda ona. Uda ona, earki. Eta negu partian da ibiltzea alda furgofarra bueltaka bai. Bai, sagarrotegi temporada. Azkenean erraniko izan da, bakizu hor parranda ez dara gatzen. Ona. Baina bai. Ze ona. Eta bueno, furgofarran historia, nola hasi izan historia guztia? Nera aitak azkenean gaztia ginean da lana behartuten, da lagun batek esan zion, ezagutzezula gizon bat furgoneta baten itezula lana, eta beak baita ere langile behartzitula. Eta aita aurkezu zen gizonai, eta ua jutezan txitxarroa. Bai. Zezu nera eta furgoneta batekin txitxarro paren da alde itezu. Bai, baina ordunetan farra. Porque farra ja txitxarron zeon, no? Hori, txitxarron. Vale. Eta, ontzan urte terdi hola, eta azkena esan zu, bueno, usted ni baitare posibletela hoien, da furgoneta bat monta duzun. Ahorro guzikin furgoneta bat monta duzun. Dena gasa duzun. Bai, baina hori izan food truck bat, ez da? Janarik emateko, ez da? Bai. Arek emazizun bokaiok eta patatak, baina bai. Vale, bokaiok eta patatak. Bai. Ona. Bueno, eta hola hasi izan, guendela zemat urte? Pixkanaka, 83. 83an, ai ama, pasa dia urte batzuk, bai. Eta, bueno, geho ikusi genuen ondo zijoala, ikusi zuten behaiek, eta bigarrena montatu zuten. Orduan hitzezian, ama alde batetik, eta gita bezetik, karo. Osa, festa legu desberdinetan juten ja. Festa asko dazka, orduan, azkenen, hoxe. Eta hori, funtzionatzen zuen, hasi zian behaiek zeaten lanen, eta gero ja azkene, urtek aurrea zijoa zela, koloria nahi zion sartu baitak, eta furgoneta aldatzeko aukera ukizunen, aldatu zuen furgoneta, eta naranjaz margotu zuen. Zatezun, naranja euskaltel da esto, eta amak naranja nahi zuela, eta naranja margotu zuten. Bilak, bi furgonetak? Bai, bilak. Eta geho ja, pixka diferentziatzeko nahi zute dibujon bat jarri, eta azkenean diseinu ikasi nunik, eta diseinatu nien, aprobetxatzen, diseinatu nien furgoneta. Vale. Zer izan zen, zure eskola bukarako proiektua? Ia, bai. Eta zein zen duen, kontatu pixka zein zen duen. Bueno, azkenean aitak erakizun izena, furgofarra, eta errekan ez dara, asko pentsatzuiko, hamburguesak saltzen dira, eta patatak tala, eta azkenen eskupila bat, orduan eskuk dazka furgonetak, eta ikusteia perritoak, ikustea hamburguesak. Esku bakoitzian gauza batzuk, eta hola. Piskat animatua. Ez oso infantia, baina, animatua. Eta oso politxeta zan, Eta furgofarra hortan, ja farra itezane bai, edo... Ez, lana gehiago. Lana gehiago. Vale. Eta bueno, eta orduan zuek, noiz hartu dituzue arriendago? Zuk hartu dituzu, o norbaitekin gehiago zaude, o nola guraso ja utzi due, o nola dijo... Oaindik gaztea, ja, jubilatzeko. Bai, bestela utziko zuen. Oixe, bai. Baina, bueno, bitarten nire lanakin posible dut kompatibilia izatea, eta lagundu iteiet. Osa, zure lan ez dezu utzi, zure lanen jarraitzen dezu. Nire lanen jarraitzen dezu. Diseinadore bezala jarraitzen dezu. Serigrafa bezala. Serigrafa bezala, bale. Eona. Eta hasi zinaten hor, adibidez, esan dezu leno bokaio eta patatakin da hola. Bai. Guain gauza gehiago dazkazu ez, da? Hor aldatu dira gauzak edo... Bai, guain dela, ez da gizen, bat izango zen, 4 urte hola saltxipapak hasi zian buma abesti horrekin. Vale. Eta aita esan zu, probatu ingo deu, da, jode, probatu eta ez utzi, da. Vale. Azkenen jende pilatek eskatzen du, baina pasada bat, Eta hoxe, baina bai, hamburguesak oso ona daude, Ez da gukite ditugulako, baina, bueno, azkenen genero hon batekin dena hobi atatzea. Ogi ona, aragi ona. Eta hoxe, hamburguesak asko salte dira baitare. Vale. Eta, bueno, egun hon batian adibizen bat hamburguesa ateatzeko kapasa zeate.
Egia esan, hainbeste atatigu, ez naizela eskezakitela. Hau zer da, hartaldia dakanei zenbat ardi galdetzia bezala, Ia. Ola nahikoa da, Eta zenbat kilo saltxipapa horietako batea? Kilo patatanak ateatzea, baina mordua, ez ez dut ez da imaginatzen, Batzutan da, kaos. Eromena, ez da? Pasa izan zaigu lanian, da, baten bat ingurun da, oye, perdonad, es que estoy viviendo un montón de tiempo y ¿cómo sacáis tanto género? Eta azkenen furgoneta txiki bat ikustezu, ez da, txiki, baina hainbeste genero, eta ateatze dugu. Eta zer amatezu, beste furgoneta frigorifikoa patataz beteta, eta azkenen tokila dau furgonetan, ez du emate, baina arkoia azkauta, bai, eta bestela amai deitze jozu, aizu ama, gabe hainez gehatzen da. Viaje batin. Viaje bat iteu. Vale. Bazpare norbaite apoio, ez da inez gaizkitortzen. Vale, eta esan dezu hemen, bueno, honea botatzen jungo geha bilo, Hola nahiko ez da, Bai, oso ondo, ezin hobe. Eta adibidez, nundik noa ibiltze zate, adibidez, esan dezu Nafarroan asko ibiltze zatela, adibidez, Nafarroan adibidez, nire aitona mona goizutarra dia. Vale. Eta goizutan ibiltze dea, pero parran juergan, gero baitare leitza aldean, Vale. Lesaka San Ferminak, oso ezaguna dia. Bera bidazoa. Eta, bueno... Hombre, leku askotan ibiliko zinaten, hor nahiko, bai, hortikan. Baina, arrakaztak egin Naparro aldien orduan, ez da? Ez que Naparroan asko jatea, Asko jatea, eta parranderuak dira, eta bai. Hoi, ateatzen dianian, ateatzen diago guakin, Baina, bueno, geho azpeiti eta horko baita ere ziatzen gehatzen, Ez da? Ez. Eta kostaldian? Kostalde baita ere, Zumaia, adibidez arauten ezin dugu, ez digutelako uste, baina... Mekatxi lamar. Esan biharko jo mentxurru gai, Bota, hor dagoa. Baina bai, ez dela, haizu, toki desientetan badago la parranda, kostan desiente, bai. Vale. Eta adibidez, hor parrandan, eta hainbeste jendekin, da jendia hain behotuta, anekdotan mordo, eukiko dituzu, ez da? Jode, bai. Ogatzen naiz festa batzutan, oantxorten naiz goatzen, furgoneta muitzen da, furgoneta muitzen da, ze kristo da, atea eta bi zeuden apostu hainak, arzen ekenduko zion paratxok eza. Mekatxiz lamar, eta horri ze patatak emango horren zezun azkenean ezin dezu, zer, bi ahundikote dira eta berzitezun. Baina behintzat esatez, barkatu, baina bai, barkatu, Bai, barkatu, bai, anda, segi favorez. Ai, ama, hoi da pazientzia auki behar dana batzutan, Bai. Egia esan, eta ze orduk arte hote zeatea adibidez, osea, batzutan, segun nun goiz arte da aguantatze zuen, jendean goizian goziak ibiltzea, ez da? Bai, herri batzutan, 8 arte aguantatze duela, Bai, goiziko 8 arte? Bai. Azkenen meritua da, eta ne ustez dela jakitea dutea, askotan. Vale, eta bueno, horrengo ja ordu potentiak edo esango zula, jode, hau da, ez dakik gu bazkaltzen ordu iteatik irurak izatean bezala, bueno, segun ze herri, segun ze kontzertu, segun ze gauza igual aldatu ingo gare bai, ez da? Bai, afari orduak oso onak izaten dira, herri askotan, afaltzeko orduk, eta gero, Noiz arte zaio jendia igozia, ordu irurak, laurak... Lauak arle. Lauak arle, Hola, azteianean batzuk ja etxeak juten da horraztea, eta gero ja bukaer arte. Behin astezeanean lauterritan hola, ja horri izatea... Etzea ez da kontuatzen 8 iritsi, jala, ozazki. Genero bukatu arte batzutan, ez da? Hoi izatea da ona, Bai, hori ona. Lehena itxi berda da baitare. Eta horra adibidez, patatak eta jendiak eta gero, ze jendiak txerriki asko ite alditu maionesak, etxupa, bestia eta, egundokuak, ez da? Izatean bezala patata ezer gabe hola ona, batzutan botatzen dite, gainea bain probatzen hasi ginean da, salsa berrik, barbakoa eta braba eta bizioa da, jendiantzako bizioa da. Ze ona. Eta goizeko 8 arte iriste zeate, eta hor jendia ja gozaiak eta kafiak eta eskatzen hastea, tostadak eta bazkazue? Oia, ondoko taberna jatzen. Ez edo gehiago ematen ja. Ja, hainbeste ez, ia nijuten ez baitere beharekin gozaltzea. Baina, Ona. Bueno, eta adibidez, zer da jendiak igual eskatzeuna gehienetan da zer baina hori ez da hemen eskatzeko momentu, o gauzatu ez hau nahiko nun jarri, baino azkenian furgonetaria bai limitatua da, ez da? Arrautza. Arrautza pergitu batzuk hor hamurguesan gainean jartzeko eta... Ostra, ona izango zane, baina sanidade kontuekin da arrautza ez imposible. Eta jende asko eskatzeu, Bai, Arrautza eta... Claro, hombre, hamurguesa kompletua, no? Hoi da, kompleto. Kompleto. Jarriko nioke arrautza, baina ezin da. Dana ezin. Eta initze, eta holako leku txiki baten adibidez, zemuz moldatze zeate, zeatik hor rosian, jongo zeate une oro, ez da? Bai, bueno, bi pertsona alima gaude lanen ondo, Azkenean moldatze zea, txukuntasuna alimakazu eta ordenatu alimazea, itezu, baina
3 eta 4 egon izan geha, Bai, Bai, festan batzutan, San Juanetan, afari garaitan, 4 pertsona egon geha. Vale, eta ez da... Istu, baina, bueno, posible dala. Zenekin moldatzen zego, eta amakin o aitakin? Aitakin. Aitakin. Bixilikan esan dezu, Akatu ingoen, baina aitakin. Beak ebaki, baina, bueno, aita zulo naiz. Anaian bezala ama zulo. Bai, Eta anaia esan dezula, anaia laguntzea gute alda. Bai, laguntzeu. Bai, laguntzea aldo. Bai, Ez tio, no hay otra. Ez daka beste ikan. Ona. Eta adibidez, hor zaudeten ian lanian, ez dakit bakoitzak bere rolak eukiko ditu, bere ez dakit bat kobratzen egotean, bestia patata prekitzen bakarrikan, bestia hamburguesak egiten, nola kudeatzen zuen hori? Balima gaude... Beti berdin ibiltze zate, o aldatzen bai? Aldatzen egote gara. Balima gaude 2 pertsona, bat gatzea plantxan, da bestea freidoretan. Vale. Eta freidoretan daunak, plantxan dauna laguntze dute kobratzen da atenditzen. Baina 3 pertsona daudenen ja, dago bat freidoran, bestea plantxan, da erdikoa da atenditzen duna. Bai, azkenian ezberdina da. Ondo, bai. Bai, azkeniko 3. horrek, azkenian laguntze izu, zuzurea goten, ez da? Bestela jata freidora, eta bate kobratu, eta beste ez dakize, eta patata juten nahi diala, eta... Oida.